igorpena haste behar da. Honik ez da hasi. Igortzen. Ja. Vale, va. Bueno, arratsalde on denoi, gaurko kirol saioan jarraituko dugu. Hori da, zumba saio zoragarria ikusi duguna, Jan Andreok. Ezta? Bueno, enezo ikusten, hori lehen gauza, enezo ikusten, baina hor nago, bale? Hor nago. Gaur magia egiten dugu hemen zuzenean eta hor nago. Hoi, talentua da, Jokin, hoi ez da gaurkoa, magia. Talentu estiraren da, Jokin. Ostegunen. Ez dakit talentua edo sorte txarra da, baina bakizue teknologian gauzak misterioa dira beti. Ba, bai. Bueno, eta ze? Atxalde hone, ez dakit saludatu deun. Ez dakit hemen aurpegi berri ja... Ez dakit aurpegi berri. Bai, ondo luzatu ez du bukatzen, o... Bai. Behintzat dutxa azkar bat eta ja, hemen prest. Bai, ia zuzu barbitu, Lehortuta. Sekadorea daukatetxen. Gu ez aldatu esaioa, gu kirola indeu da hemen jarraitze dugu. Ze dotore jarri gehan denak egiteko, Hombre... Aizu Jon, zein da horrekazun kirolari hori? James Harden. Ez, bestea. Txapelketako aida prestatzen. Bestea esaten nuen. Zurentza daukana. Mr. Potato jauna eta hemen daukat bere emaztea. Ondo. Biak dauzkat hemen. Baina horiekin dute zumbare bai? Bai, noski baietz. Tope haidia, bere hankan luz eta derroikin horre ondia moitzen da gerria estintzen. Ondo. Izerri pixka bota dugu bintzat, Bai. Jo, ni behin digurrian adota dena. Uston bero haukat. Bai, arraroa da ez dezula selfia bialdu kirola indagero, mantxi. Bialduko ez gero atea eteta. Instagramen jarriko, Jon. Oida, mantxi Instagramer influencer. Hombre... Bueno. Bai. Gero ez ditutela jarraitzen ikaslek eta batzuk asarretzete zaizkit, orduan. Ez daukate zer. Ja. Ba, kizu, influencerran bizitza. Agorra, ero haterrak eta... Hoi da. Bueno, Zer daukagu hain? Gu jantzik hemen. Zumba indeu eta oin zer daukagu, Jokin. Gu jantzik hemen kirolaritz, baina ikusiko dugu ikasleek eta nola itauten kirola atxetikan. Vale? Venga. Ahí está. Venga, aurrera bideoa. Baby,
the blinders. And these were our words were our songs are our prayers. These prayers keep me strong, and I still believe if you're in these arms, I'd hold you, I'd need you, I'd get down on my knees for you and make everything alright. If you were in these arms, I'd love you, I'd please you, I'd tell you that I'd never leave you and love you till the end of time. If you were in these arms tonight. Your clothes are still scattered all over our room. This whole place still smells like your cheap perfume. Everything here reminds me of you. There's nothing I wouldn't do. And these were our words, they keep me strong. Baby, I'd hold you, I'd need you, I'd get down on my knees for you and make everything alright. If you were in these arms, I'd love you, I'd please you, I'd tell you that I'd never leave you and love you till the end of time. If you were in these arms tonight. If you were in these arms tonight. If you were in these arms tonight. If you were in these arms, like the roses need the rain, like the seasons need to change. Once upon a time, not so long ago, Tommy used to work on the docks. Union's been on strike, he's down on his luck, it's tough, so tough. Gina works the diner all day, working for her man. She brings home her pay for love, for love. She says we gotta hold on to what we've got. It doesn't make a difference. Bueno, ikusi da. Hoi da kirola iteko modua, Jan Andreok. Zenbat kirola iten duten gure ikasleek etxean, Berdinak erakutskizkigute gaina, Bai, eta bideo batzuk oso, Argi da Tolosan kirolari sutsu gehala. bai. Eta sormen handikoak, Hor bideo montajak egiten, eta baloia plano batetik bestera pasatuz, eta oso buruari erain diote ikasleek Bai, bideoak egiteko garaian. Kriston gaitasuna da. Bai. Ni Bueno, ez dakit baloia nola jotean etxe batetik bestea. Magia. Bueno, gatu gehan magia ostiraleak oztala, ez? batzuk ere Osteguneako gaurko, Jon, tio, liotin nagazu. batzuk ere balkoetik bota dute baloia, bueno, tira. Esan berra dago, Baina baloia etxe pasatzea hori eskola kirola. bai. Ja, Hori urruen ezkuntzan ikasiute, gale. Oso Jon, eskerrik asko abixartzeagatik, ze batzutan harrituta gaude. Bai, hoi da Ikasle, ze abilezia dauzkate. hoi da posgarren mailan lehenengo 3 hilabetea. Vale. Baloia etxe pasatzea.
Hor denetan ikusi dugu, Bueno, eta, esan barra dago, Iban, ikusitako ikasle hauek, Ez da lehioak buskatu gabe egiten duten. DBH bat eta DBH bikoak direla, eskatu genien, beraien kirolekintza pixkat adierazteko, eta badakigu bideoak asko luzeagoak dira, baina dena batea erakutsi nahi genituen, eta, moztu egin ditugu, bai, gero eskartzen da, beraien intentzioa, eta batzuk oso ondo azaldu dituzte kirolak, eta azalpenekin, eta oso ondo baino, kasu honetan ez genuen horren beste denbora behar, eta moztu beharra izan dugu, bai. Eta, gaurko benetako edukia ziren futbol partidak. Hemen ikusten ari naiz irudi bat, pasako dugu irudira, transizioa. eta saskibaloia jokin ez futbola bakarrik. Saskibaloiare bai. Lehenengo futbola daukagu, gero saskibalira pasako gara. Saskibaloi gutxigo eta... A ber, hemen, vale. Orduan, futbolean ikusten ari zaten bezala, hor, ari gera taldeak eta prestatzen, torneoak, luengo bai izeneko jokalari bat ari da taldeak eta konfiguratzen. Hor ikusten dugu Fly Emirates jartzen duen ekipazio bat, Arsenal ekipoa izan lehike. Eta, a ber, oendikan ez dagoen dago prest. Soinua entzuten da, jokalariaren soinua entzuten da, ez dakit kontziente diren, jokatzen ari direnak entzun egingo zaiela, edo bestela mikroak endu beharko dute. Ea. Oraindik ez da hasi partida. Oraindik ez da hasi partida, prestatzen ari dira, atzera joango bera berriro. Transizioa. Atzera joango bera berriro. Nahi esan diate, rajatu intzara. Bill Russell y la hostia, tío. Hombre, nik ez detena nahi da... Bai, bueno... hiru pertsona hau, Ikaslek ez eukitza aukera ikirabazteko. Orduan, zerbaitetan euki barko dute gaitasuna. Baina igual lehenengo, imarko du zumba saioa komentatu, edo abertzemuz jundan, da gero jungo gea futboleko partio komentatzera. Caldever me llama. Buah, venga, hombre. Egia, saioa. Arrazoi guztia dukazu. Zumba saio duki dugu lehenago, eta dugu zer hitz egin horri buruz, bai. Evelyn González izan da, Zumba saioa eskaini diguna, eta, saioak esplikatuko dugu norden, Evelyn González. Vaya chufla. Bueno, Evelyn eko neska bat da, eta eskolan ematen du, ez da eskolarra, baina eskolaz kanpoko ekintza da, eta bai ematen dula txikintzako, egunetan ematen du, uste dela aste hartetan 8 osatzen aurrea, eta gero ostetan txikintzako 6 urte arte edo, 4 urteko 5 urtetik. Eta gero eduetzak, venga, ba. Astean bi egunetan, eta egia esan bat. Caras. Bai, nik ikuste ditut arteka eta kriston giroa egoten da, eta batzutan sartzeko gogoaten ematei, ez detena nahi da klasea fastidiatu. Eta ez dugu sartzen, Jon. Bueno! Egia esan, kiroleite... Nik gaian tropo zingo nuke, eta arriskutxo izango zen. Egia esan, kirola gustatzen bat zaizu, eta dantza da pikio bat, Metze segundo. Aclarado. Saio, nik uste eta hauen arazoa dantza dela, ez kirolaitea, ezik da dantzaitea. Nik iban noizen ikusi dantzan, eta arazoa nik uste dantza dela. Klasen erritmoa banatu zan egunen nien nintzen, gusto gaixo. Hiru pertsona hau Gutxi daude, Vale. Klasen behintzat bakarrik gutxi daudela bi mutilola. Baina, bueno. Gero horra arazo izango zen, gerriko minez klasea junezinik, eta aniz, hor norrengo zen arazoa. Lehen esan dugu, ez dira mentzuela garrantzitsuk, tio. Ez dira tuitea bai zumban hasieran da bukaeran. Nik izan marrute gero, luzaketa dionak gero, lehenago. Jo, ez... Hasi berotzen, eta... Amarriro Leno Iker. ipuia, esan dut leno. Garrantzua da luzaketa berotzea, horretik eta ondoren. Claro. Ez du entzunez, nik entzun dut eta krokoko sondo itezun, estiratu aurretik eta ondoren. Claro. Ez, baina gertatzen askotan teoria entzute dula, baina gero
Ja. Vale. Amaia, ez dut zurre jo... Zagon luzau ditezu? Bai, claro, hombre, bestela gero bola kriston mila bat eaten. Jode, estiratzen ez dituzu bideoak jo edo argazkiak? Vale, igoko ditut estiratzen. Vale. Venga. Horren Bueno, siriarra ditut, Uzturreko igoeran asiria radarra jartzen zure abiedura kontrolatzen. Ez. Venga, hombre. Vale, agur saioa. Vale, agur saioa. Bihar goizen gozari neon gozea, ezta? Vale, voy a tener le doy. Etxoin. Osondo. Agur. Aio. Bueno, ez dakit nola joan, Ni benetan... media juten naiz lasai, ez naiz konpetitzea juten. Ya está. Bueno, nik nire mikroak endu jete bai, no? Bai, bueno, es que zure lasai rumuratzea oso azkar dala, o? Ez, ni lasai juten naizela. Zaiz uste zuen. Bueno, hain, bi irudiak Juten joan naiz dira. disfrutatzea, ez naiz juten korritzea eta konpetitzea. Bueno, partidak hasi dira, partidak hasi dira, eta hemen jabadako saskibaloiko partida bat, abian. Abian dako partida hau, eta... Bai, Eta futbolekoa baita, ez? Futbolekoa ere hasi da Futbolekoa jokin. hasi da, a ver. bai, bueno, futbolen alineazioarekin ari dira. Bai, horrendik futbolanik ez dauka sinalerik. Herrikide bi taldea da maika. Iker. Orain, bi partidak abian, bai jauna. Hemen bat eta hemen beste partida. Mikrolektera bakarra daukat eta beraz ezin dut aukendu irudiaren soinua. Beraz, jokalariak erne esaten dutenarekin, mesedez. Ze aurren ordutegian gaude eta ezin da edo zer gauza esan ordu hontan. Bueno. Guain partiduak ate itxita jolastu behar diala, Jokalari batek utzi egin du, pasako gera saskibaloira, ze futboleko partidan alde egin du, kontrari batek. Bueno, saskibaloen partidan gaude, hemen atea dira, animadoreak atea dira, Jo zuri gertatu zaiztuna, ez? zera dira, bek? Bueno, haiko dira bain, zertan, denbora... Nik esan barraukat... Tiempo muerto daude, saskibaloikoak. Internetez, eta aurkariak alde gintzian, lehenengo laurdenen 52 irabaztezialako. Osea, hain humila duzten den bestea juntzara. Bai, nik juntarren bestea. Jon, hoi, zaindari azteko partiduk baino okerragoa da, Aspertu. Zaindari azten, ebai horako partiduk izate genitun lehen, baino... Ja, 52 galtzea, Zaindari azkeneko urte askotan guk irazi dugu. Hor garbi... Saskibaloia zain naiz, Bueno, saskibaloien... Bueno. Jokaldia, eta ez du sartu, oain bai, ez... Azkenek urtetan arbitroa gure kontran da, bil. Bai, nahiko, ez irazite urte batzutan, baina hasieran bai izatezan hola kriston aldea. Bai, bueno, nahiko nivelatuta da. Bai. Bueno, Jon, eta alde egintzizun kontrari hori laguna zan, ezaguna zan, edo... Ez, zuk dauko ez aukera bat, internetik jolasteko, eta... Aleatorio, ez? Partidun arabera daukazu puntuazio bat, eta egokitzen ni zure niveleko jendeak jartzen duzue. Pentsa nire niveleko batek nola... Qué triste. Bai, baina bueno. Bueno, nik hor saskibaloi partida ikustete, Bai. Bai, hor... Ari gera ikusten partida. Baina, zeintzu daude jolaste, baldakigu. Berdea Boston Celtics imaginatzen izango dela. Boston Celtics tens, diala. Baina, zein dago Boston Celticsen atzen, o... Boston Celtics, entrenadorea da Brad Stevens. Igual, beste saskibaloi jokalari bat gonbidatze dugu elkarrezketa honta, ezta? Zein dutzen zaizue, pixkate bai beha partio... Primeran. Arretortzean gure fitxajea. Bueno, atzo ez autu genuen, atzo gosari neon zan gukin. Bueno.
beak lesion ingurun asko egin dezake. Bai. Falta... Bai. Estropozuk eta... Bueno. Futboleko partidua, baiekasen jolaz nahi dira, ez da, Jokin? Arsenal Rayo, hor atzeko pareta... Bai, pareta hori, a ber, egon, guazen jartzera, futbol partida. Futbol partida jarriko dugu. Bai. Eta Reala, eta Arsenalen aurka. Baina zelai hori, agian, izango da, Errealeko zelaia obretan zegoen bitartean egindakoa? Ez. Arsenalen gola! Arsenalen gola! Bai. Bai, bueno, Juanan, zer iruditzen zaizu? Norgehiago. Orain Realaren kontra erasoa. Ni berandu baina. Ruben, oso ondo Ruben. Rufo Pitufo. Bai. Rufo beti izan da. Hombre. Ekipo inglesen zalea. Iyo, esaldiak esperto bat zara lesiotan. Egia da hori. Lesiotan, igual ez zaitu gaten jolastea. Baina tokatzea itenen usteet utxen utziko jatela, ze. Nik uste momentu hona dala zure paletan historia kontatzen. Adibidez. Eta gero azkaza Lorena. Azkaza Lorena, horren azteiketzea azkaza azteatzen, Iban. Por fin, 3 urte eta gero. 3 gehiago. Eta paletana... Saskibaloiko partida azkeneko laurdenen Inigo. Saskibaloikoa? Bai, azkeneko laurdenen dago partida. Beste gol bat ikusi den niko hain. A ver, ba. Inigo, baina zer gertatutan? Zer gertatutan zure hortzarekin? Ez, Iker Jerez izan da. Iker Jerez, 2-0. Arsenal 2, Reala 0. Eta irabazten Luengo ekipoa, ez dakigudan Luengo Fader edo Ibai dan. Nik uste semea dela, Javi. Bigarren gola... Nik Ibai dala uste, Ui! Eta Saskibaldian... Kanpora. Ikasle hoia den Iker Lakuntza... Jon López de Muriasen aurkari da. Saskibaloien? Murias ikasle hoia ere. Celtics eta... Egurra edia jasotzen, Ikerrenak. Jon aurretik baingoz. A ver. Jon irabazten. Irukoa. Ja. Oaintxe irukoa sartu. Bueno, gertuatzen da. Larry Bird! 40 minutu partida baitzeko. Segundu, barkatu. A ver. Stephen Curry baloiarekin. Eta jokalariak erotuta daude zelaietik ateratzen ari dira, Inigo, zer gertatzen da? Zu zelaietik ateratzen norabida aurkipezinik, zein da? Jokin izaztuta gaudela. Bai, esate diate, bai. Nik esan depera nukara, Bai. Irudia ez dakit nola ikusiko da, baina guri izaztuta gaude. Normal. Aztiga denak. Eta Iker Jerezen bigarrena, 3 eta huts, Arsenal aurretik. 3 eta huts. Ez da... Luze doa partidua. Bueno. Ea, Realaren... Parizilla, oze. Irudia pixka dobetzen dugun. Igual hau gertatzai ez duri bezala, Partidatik alde ingo dute, martxa hontan. Ez. Harreko du pixkat futbola. Bai. Eta Saskibaloieko partida bukatzea, 10 segundu. 10 segundu? Venga, Saskibaloie. Irukoa... Listo. Lehenengo partidoa amaituta. Jon López de Murias irabazle eta bestalde. Vale. Futbolarekin jarraituko dugu bitartean. Josu Tolosa. Eintzu jolaztete, Saskibaloie, Josu Tolosa eta Jon López de Murias. Eta gola Errealarena, Lauris Errazkin. 3 eta bat. Arsenal irabazten. Nondik ez da partidu amaitu. Bai. Glamuroso eta txundigarri. Zein da Lauris Errazkin? Da Errealeko jokalaria. Justo gaintxe gola sartu duna, daukala izena Lauris eta izena Errazkin.
Eskarrik asko, Jon, azalpenak emateagatik. Zeingo genuke ez du gabe. Joder. Bueno, jolastea tokatzen zait, Bai! Zein izango talde izango zera? Hombre? Ze talde izango da zure, amore? Galtzen ez du bitartean kontatu hortzarekin ze gertatu zen. Jolastezun bitartean kontatu, o nahizu kontatzea? A ver, yo... Nik bestela daukat kontatzea, zure entrenatzei bezala lehenengo aldiz guki jolastu zenun historia. Ez. Jendeak ez du jakin nahi, Jon. Bueno, kontatu guztu. Kago bat. Vale, eta guen. Ja, bai, Otra ikustea, historia bai. ezagutzen dut bestea ez. Ikustea, Inigo, gaztetxo bat zanen, taken, azpiko kategoritan asko destakatzezun, eta partio baten etorri zan, lehenengo taldeakin jolastea. Eta partioa bukatzea hartzeola, beha guaindik zeon jolastu gabe, gaztetxo bat zarako, eta etorri zan laguntzea. Baina ze gertatu zen, partio hortu lesionatu keontziala, eta espulsatu bost faltakin. Orduan banki disponible gero zan, jokalari bakarra, Inigo zan. Eta justo, galtzen gindoa zen laupugatik 10 segundu faltan, dagoen faltain behar genuen, erlojua gelditzeko, eta beste tiro libre botatzeko. Baina zelaien zeuden jokalarik 4 faltakin zeuden. Orduan eskatu nion Inigo gaztetxoai zelaia ateratzeko falta itea. Batera zan falta itea, eta, bueno, etzitun eraman beste taldeko 3, epailea eta gaiekoa a ber, argi eta garbi esan zenion falta iteko, falta intzun. Baina kiroltasun ez. Ez, hor dijo, a ber, 10 segundu, lauti galtzen, hor jumar da, muerte, tío. Orduan, esaten bai ozu, falta iteko, Eskerrik asko, Maia. Hombre, Inigo bakizu Eta, falta pitatu zuten, ez, Jon? Bai, falta pitatu zuten eta ekipo guztik atera barri zantzun gaztetxoai defenditzea. Beste ekipo... Serio? Bai. Zenblan de jo berria da, orduri jarri da... Bai, bueno, bere lana intzun, falta intzun eta bankia bueltatu zen 2 segundu jolastuta. Bere lana Ondo beteta eser izan. Hoi izan zen moren debut ataken, Bai. Histori ez duen ezagutzen. Santurtzin izan zen gaina. Bere lana ondo bete nun, Santurtzina ez zan pizzana? Ez, Santurtzin zan hortzan abestea. Jo, Es que zenbat historia euskazun more, tío. Eta bestea da Santanderren, pizzana. Futbol partida 3 eta 1 doa, atxeen aldian. Eta saskiboko partida astera doa. Ez dakize talde hartituzten All-Starrak hartituzte hori ez da garbi jolastea. Hartu behar da ekipo humil bat eta gaiurren. Bueno, astera doa partida. Eta... Zutertzea more zuria edo gorria? Ez, hori ikusten aizteana, Fer eta Josu Tolosa dia, Oendik? Bai. Vale. Ez, bigar beste partido bat. Eta esango nuke Fer gorrikin dijoala, galtzen, eta Josu Tolosa irabazten. Hor ordu asko daude, Hor daude mugimenduk ez dira txalde baten ikasten, Konfinamendua gogorra izan da. Eta gero anekdotekin jarraitzeko, Inigon hortzan, famatua ion zelai hortan, Santurtzin, behin, ez dakit nola, bukatuzun bere bi paleta zian Inigo edo, bat. Paleta batekin eskutan, eta hartuta gorde beharren bota intzun. Bueno, botako baino gero hartu berriro, Eta orduan, Inigo zeon, nola el cuñau zeon pertsonaia lehen telebistan. Zeon zelaien nola, gaza batekin hau sartuta jolasten, bastante chuloso zeon. Zen desagradabla da, noi, Esango nuke mobilen bilatzen badet, argazkin bat eukiko etela. Orduan horrek Inigon alde asko esateu, beti, konpromesua eta... Jon, ez da hitatizu, Jon,
urte hortan, gubertako kanpamenduan, begirale egiten dago beti lagun institutua. Eta more opari duzioten boltsa bat, bakarauko bitika bolsa de plastiko. Dentaduraz beteta, baino dentadura guztiei kendu zitzaien paleta bat. Bueno, esan marrokat Arsenalen laugarrena, barkatu, Gomidatu berri badaukagu, ebai, Antxon! Bueno. Antxon! New York Yankeeseko batean. Antxon, hemos dijo asuntoa. Ondo. Bueno. Hemen futbola egira. Eskuen dauz zaitugu, Bai, Ibaneketan ikunin behar deu, bale? Vale, bai. Ondo. Urturregoaz. Urturrea gustatuko nintzaiak jutea. Mila esker. Gero, urturrea bilera igual juten naiz. Bialduko izuen, gero, argazki bat, bale? Gero arte. Agur. Aio. Gero arte. Zenbuz Antxon, behar diteu zure jakituria futboleroa behar dugu partidua komentatzeko. Nola ikustezun Arsenal, Erreala, nola izan partidua ikusten? Bai, guain kompetizioa guain hasiko da eta ikusiko dugu, ez? Reala ondo dijoa. Lau hornekotan bai. Bai, baina guantxe, esan dizut Antxon, egein bizetan dijoa Reala 4-1 galtzen. Arsenal irabazten. Bueno, itxaropena ez da galdu behar, ez, Jon? Bai, baina normalena zan, ez da? Arsenal horretik ajutea. Bai, Arsenalek talde hobea dauka. Tein dago, Bergkamp, Henry, zein gehiago dago, Arsenalen. Ez dakit, ez. Nahi naiz jolasten, Jon. Aldi beren, hasieren aurka. Eta konzentratuta zaude Inigo. Zer? Eta Saskibaleko partidun 6 eta 9 daukagu. Josu aurretik. Beste partidun, zeinakoa. Bai, oraingo partidua kontrolatuta dauka. Denbora guztin, ari da kanastatik gertuko saskirak eta pilatzen eta txuku nahi da. Hemen 3 gutxi botatzen dira Inigo. Takizuk ze 3 ipen daukazu, baina denak segurola kanastazpin. Ointxe bota deni bat. Josuk hobetu indu, Saskibaloan, ia ze errikide festan ia irakasle irabazten die, bere taldeak. Ia, baina bueno. Espentsa, utxin ginen. Ia irabazi ziguten, Inigo, ez dago altzen? Bai, ia, baina ez. Bukaeran pila jarri garitu. Hor seguro epaian lana ezinbesteko izan zan, seguro. Eta bi partiak martxan daude, ez dakit Antxon zuk ikusteko aukera daukazu, baina Arsenal 4-1, Reala irabazten, eta etengabe atakatzen, Baiakeseko zelaian, eta Saskibaleko partiak 6 eta 9. Animatu, nun daude horiek, Jon? Nik uste beste lehio bat iriki barko duzu, Antxon. Hemen gaude... Futboleko partida Javi Ulengoren kanalean. Javi Ulengoren YouTubeko kanalean. Sartu behar duzu futbol partida ikusteko gurea baino beto. Ze guk arazo teknikoak izaten nahi gera. Eta nahiko larri ikusten da seinalea, esaten nahi danez. Nahiko larri. Entzun bai, baina nahiko larri entzuten da. Ikusten da, barkatu. Hor YouTubeen Javi Ulengoren kanalean ikusgai. Hor futboleko partida. Bai, hartuko nahi. Horra, Antxon, komentatu argi duzu, zelaia ondoko, bi taldeak ondo kokatuta dauen zelaian, zuk taktikoki aldaketaren bat egingo zenukeen, ez dakit, nik uste galekoak oso sartuta daudela eta erasora gutxi gotzen ari direla. Zuk nola ikusten duzu? Bai. Defensa hobena atake bada beti, hori argi dago. Baloia daukagun bitartean atakatzen ez dago arriskurik. Ondo. Horra ez da azkenetan ikustea, Antxon. Gure taldeak eukitzen du baloia bakarrik.
ikasle eta irakasleen arteko partidutan guk eukitze baloia beti, eta ikasle guratzetik baloia hartu nahien, eta tarteka usten diogu golen bat sartzen, baina... Horrez dakiten nahi dugu... Bueno, irudia zutenean, hemen txegaude... Ano eta estadioan, Baiekasen gaude, Antxon, baiekasen. Baiekaseko da. Bai. Partida bukatzear. Jokoz kanpo zegoen, Eta ez dut pitatu. Bai, orain bai. Jokoz kanpo argia. Luzapenean, haze utxe atezainak eta bosgarren atezaina ez dakit. Euskal Herripenean baloia aurkariari eman dio. Eta bosgarrena sartu Arsenalek, post eta bat, Realari gainu zaio, oraintxe amaitu den partiduan. Ikusten ez hor Baiekaseko zaletugoa, herrikideko pankartarekin, pozik. Jendea pozik, bai, adantxu. Bai. Henry atxea gabe, atxea jartzea zaio, baina beste guztia ondo. Ez dakitena, gaur egun futbolari ze pelukeri mota eta jote dian, denak urdina eta ez dakit nola dauden. Bitarten, Saskibaleko partia 8 eta 18, Russell Westbrook jaurtik eta libreak... Beste bat dago zuzenean, jaurtitzen oraintxe. Ze beste partia daukagu, zurea Twitchen, bai. Eta Lakers galtzen Brooklynen aurka azkeneko laurdenaren faltan. Zuzentzea, Brooklyn edo... Ez galtzen dio paseran. Hombre, en un gutxigo espero, Inigo. Ba, hortxe futboleko partioa amaitu da. Eta zurek, eta generako partean un ikusi ezak... Twitchen ere, Moreno zetan. Moreno zeta. Eiza zure kanalaren publizidadea egiten edo nola... Ez, partidua ezin jaun noretzako eta... Ondo. Moreno zeta da. Bai. Gero Inigo nahi bazu, gauen egunen baten jolastu dezakeu. Bakit ez ezula maia hundia mango, baina bueno, probatu dezakeu. Eta Antxon, ez dakit hor da hon, edo izoztuta gelitu zegun, Antxon? Antxon ez dakit. Ez zaila baitzen, Antxoni. Zaila baitzen. Bueno, partida berdin duta dago, Bai, entzuten jazue, bai. Bai, Antxon, bai. Entzuten zaizu, zait? Bai. Vale, oso ondo. Hainitzen partidua, bigarrengo partidun sartzen aizen. Pues aquí. Bai, nik hemen daukatu. Ni zerrakat hemen. Hau, fuera. Oida. Los emeretzi. Horentxe kriston txapela jarri du Kevin Durantek. Nola egin dezu Inigo, hori? Ni bestean izan. Ea zure doaiak erakusten dituzun? Badoa bizkanaka, nik hemen motela dekit sinalea, eta ez dut ezer ikusten. Orduan, Jon, zure esku, eman aldia. Bai, hemen gelitzega, ez dakiten Antxonek nola ikusten duen Saskibaleko aktualitatea. Euroliga bertan bera gelitu dala, Inigo, zuri zeiru itzen zaizu. Euroliga bertan bera gelitu izana, txapeldunik gabe. Bueno, erabaki zentzuzkoa iritze zait eta ondo. Pena bat ikuslentzako, baino
erabaki zentzudunarentzat izan da. Horrek suposatzeu inigo aurten afari bat gutxigo dauko. Ez, guaindik saskibaloia ez da izartu Erabaki zentzuzkoa iritze zait eta ondo. Pena bat ikuslentzako, baino... Beste itzakire babilatu barko zion. Erabaki zentzudun erentzat izan da, bai. Ez dakitena Antxon enteratu den GBC-ek igoera lortu dula. Bueno, Baldakizu Antxon, GBC-ek igoera lortu dula. beste itzakire ma bilatu beharko dugu. Bai, enteratu naiz, bai, guain badirudi ACB-ko taldekotik bain burukatu barko dula, ez? Ekiz, Posten naiz. More, Bai. bukatu zuek. Ja bukatu zuek. Inigo, partida errez galduko dezu, 10 puntu gatik. Bai. Bai. Brooklyn 32, Los Angeles Lakers 19. Inigo ez du errekideko irakasleen tokia ondo zaindu. Bueno. Barko dugu entrenatzen. Bai. Ja, denok, entrenatzen denok. Ez dakit oso ondo junden emanaldi hau. Saiakera egin dugu. Jendea bildu da. Ikusi, asko ikusi, ez dakit asko ikusi den, Bueno, bestela kirol aktualitatea komentatu dezakeu eta hementxe kirol saioa. Jokoz kanpo irratsaioa. Jokoz kanpo. Hala, bestia, en telefono. Hombre. Koronavirusek dena paralizatu du. Bai, guain futbolarik, ez dakitzen ba lesio ongo dian, edo... Atzo irakurtzen nun, Alemaniako ligan hasirianetik 2 edo 3 jardunalditan etxeko 2 garaipen bakarrik diala. Garaipen guztik etxetik kanpoko taldentzako izan diala. Afizioaren faktore hori, enun uste horren garrantzitsua izango zanik, baina edo kasualidade gutxa izango da, baina... Vale, bere garrantzi izango du nik emajatzen dut. Azkenean, zure zaletuen indarra eukitzea bizkarrean, izango da, beti esaten da, ez? 12. jokalaria, eta nik uste badula bere garrantzia. Bitatu izutarez. Bai, Kalasantzeko partiun bezala, guk sentitzen da gure zaletua. Bultzada garaipena lortzeko, Antxo. Zuri beti... Antxoni... Bai, etxen jokatzeak Kalasantzen. Antxonek ez bau etxea baloiara ematen 3 golekin, ez da gelditzen lortu arte. Ez, ja, adinarekin joan, ja, lasaiten ari naiz. Eta NBA-ko partida martxan dago, hemen Alex Siza, Golden State Warriors taldea aukeratu du, eta Inigo Moreno, Dallas Mavericks. Ez dakit Powellen indarra hartukon, bezalako pivot sendo eta gogorra izango den. Beste taldeak zaitu ondo jun joan eta aldatu behar izan den. Nei gustatzen zaiten taldea da Houston Rockets, jolasteko. Harden eta Westbrookekin. Galdera baion, hemen futbol gazte hasi alda. Ba, futbola bukatu da, nik esango nuke. Jokin. Bai, futbola bukatu da. Futbola bukatu da. Futbol partida bukatu da. Eta Arsenalek garbi irabazi du. Partida amaitu da. Orain Saskibaleko partidak daude. Inigo Morenoren Twitch ez dakit nola oskatzen den baina hor da. Inigo, Dallas Mavericksekin. Eta hor nundi sartzen geha? Ba, T.V.it.tv/imorenoz. Txatean jarri, Jon. Txatean jarritzen dut eta kupiatuko du berak. Jarri hemen txatean, a ver. Ez da ondo egiazi hau,
Bai, beti ez da ondo azten Inigo. 5 eta huts galtzen, nik uste utxartea eskatu garrezula. 5 eta 2. Ez da ondo iasi hau, Nahi bigarren saskiraketa ez zait iritsi, oraintxe. Piskat atzera penak. Partioan gehien gustatzen zaitena da maskota. 5 eta 2. Zalditxoa dantzan nola egoten den. Zuk nola ikusten duzu, erasotzen ezun bakoitzean zalditxoa dantzan eukitzen. Baliteke. Eta Porzinkisek noiztik egiten du salto. Inigo, matekiteko. Baliteke. A ver. Eta bestela Antxon, zuek denboraldia futbolekoa guztiz amaituta, ez? Ja, urrengo denboraldian pentsatzen dut zate. Bai, denak ja daukagu denboraldia amaituta, bai. Baina igera pixkat urrengo urteen aukera dauden eta noiz hasiko dian eta hori aztertzen. Eta taldeak egiten eta bar. Urrengo urteari begira ja. Fitxaketak inbarko dituzue, Antxon, edo etxekokin jolastuko duzue. Etxekokin, Jon, hombre. Saria etxekoak izan behar dute, beti. Igual baten batola kanpokoa, baina, hasiera baten etxekoak. Oia, eta herrikideko eskola kiroleko begiralek bali madia, titular indiskutible izan behar dute. Bai, a ber, urrengo urten ere herrikiden daukagun beste talde bat, haneko futbolekoa, Jon. Bai, albiste hona izango litzateke hori. Eta nesken taldea bali maga, hobe, oaindik. Bai, hasi barko du pizkana. Inigo zentratuta zeok, zai da galtzen? Bai. Antxon ni beti galtzen. 13 eta 7. Orain sartu du, baina... Antxon ni beti galtzen. Inigo beti irabazten, Partiduaz bada irabazten, lagunak irabazten dira eta. Inigo nik zonakako defentsa jarriko nuke. Arerioa moteltzeko. Zonakako defentsa jarri. Bueno, baniojoa, Bai, bueno, bederatzi. Ondo. Gertu batzen ari da. A ber, Jon, jarriazu ondo txaten nun sartu behar da, venga. A ber, lortzen deten. Baina gero egin behar dezu Andres Montes bezala, Antxon? Bai, ingo de. Hola. Bai, ondo. Irukoa, hola imarrezu, Antxon. Hola. Ufa. Ufa. Epik barloia hartu, Fernando Martinei pasa eta saskiratzea. Inigo da Dallas, galtzen di Juan Antxon. A ver. Hor bote gehiagikin jolasten nahi da, baloi azkarrago momentu behar du. Beti gaina pivotak izkinen kokatzen zaizkio eta horrez dauka tiroik. Bukatu da, atxeen aldia. Golden State 13, Dallas 9. Beira, badator. Don Luka. Beira. Ja, hor, nik uste zaldiari utzi behar diozula bere momentua, Inigo. Ez dezula pasa behar. Eta epaia zein dutze zaizu? Ondo ari dira epaiak edo... Inigo konzentratuta dago? Bai. Guai, epailei ez esateko ezer, epailea beti ikusen dutena, pitatzen dute, Beste jokalari bat bezala hartu barke nuke, epailea. Jokuko parte bezala. Ez daukagu ohitura hori.
Bai, hor, jokinek arrazo izaukan, YouTubeko komentarioak entzute iteu biko iztuta. Ez dakit norden, baina... Oitzalingo YouTube, pa. Bai. Soñoak endu, beste ez? Bai, bestela, Inigo partioan sartu da, 15 eta 12. Bai, hor dago. Hiru puntura dago. Hiruko baten zai. Asmatu duela Karri defenditzen, eta hor daukala kakoa. Karri ondo defendituta alin badago, garaipena lortzeko aukera gehiago izango ditu, baina lan hori ondo egin beharko du. Gehiagia da Dontxitzekin jolasten. Porzingis zan joan. Porzingis. Hor, puntu batera. Porzingis kanastatik gertu min handia egiten ari da. 2 eta 20eko gizasemea kontrolatzea ez da erresa. Eta hortxe, zu nola sentitzen zain Inigo partioan zehar? Gustora ari zea edo sufritzen? Hortxe aurretik. Opa, Inigo. Ondo. Bueno. Zorionak. Eta baloia lapurtu, ondo da defenditzen, Inigo. Azkeneko laurdena falta da. Dago eko bat hemen. Hor, lan handia okiko duzu, abantaia mantentzen. Tenen kontraida, Inigo? Alex, Izagirre. Alex Izagirre. Horrek ez du, txiko. Alexek hor indartxu mantenduko da eutxi. Bueno, a ver, azkeneko laurdena hortxe. Nastatik gertu jolasten nahi da. Eta ondo, Inigo ondo defenditzen jarraitzen du. Publikoa zoratzen nahi da. Hor, agian kanasta erresagoa lortzen saiatu beharko luke, aseguratzeko, portzentaia handia duten egoerak bilatzen, baina Inigo arriskatzen ari da hor, etengabe. Zu Kantxon, utxartea eskatuko zenuke edo taldeari jolasten utziko zenioke, momentu zail batean. Utxartea eta beti entrenatzaileak ez, aportatu dezakena, importante izango da, ez? Piskat kanpotik ikustea, ez? Ze jokaldi dan egokiena eta bar. Hor futboleko entrenatzaile bezala, gustatuko litzaizuke utxarteko otea futbol partidotan? Bai. Segun eta zegoeratan, nik uste dut baiet. Egokia izango litzatekela. Baina, bueno, aurten Inglaterran eta komentatu dute eskola gustatzen zaiela jokoa harina izatea eta etengabe eta horrela, eta Barrek aurten etendula asko partidua, ez? Partidu batzuk igual 9 minutu edo 10 etenda, ez? Eta jendean ez dago oso kontentu horrekin. Orduan tarteak eta hori ere ez dakit. Nola hartuko zituzketen. Bueno, ikusleantzako komunea juteko tarte hona izan daiteke, edo tabernara pipa batzuk erosteko, edo... Bai. Klubantzat ere, mesede bat, zerbait gasto pixkato tortilla batzuk, eta bat. Berdinketa 20 segundu faltan. Inigo sufritzen nahi da. Ze jokaldi egingo dezu, Inigo? Remontatzen naizea? Berdinketa 20 segundu faltan. Inigo, esan ze jokaldi egingo dezu. Baloia sartu. Baloia pivoteari eta kanpora eta barrura, gero, kanpokoa. Ez, Inigo? Obenak sartu behar duen. Seth Curry pivoteari atera eta barrura. Seth Curry sartu eta Kleber kendu. Porzingis pivot bezala. Eta Seth Curry sartu, izkinen jartzeko, more. Inkaso, Seth Curry. Bueno. 20 segundu, hortxe. Baloia Dontxitzen txat, nola
Trabatzen dan, Ui, prórroga. Eta partioa luzatuko zaigu. Luzapenera. Ui, Jokin, hau aurre ikusita altzeon. Luzapenera. Bueno, azken minutu batzuk utziko ezkigu oraindik, ez dakit, jendea jarraitzen ari den ala ez, gu hemen ari gera, Botafogo alduguna egiten, seinalearekin, irudiekin, komentarioekin, espero dugu zuen gustoko izatea. Bueno, Inigo, Sezkarri sartuko duzu edo... Bueno. Sezkarri baitxo ez da iruko sartuko du. Ia. Lehenago kaseo inizan bazenit, Inigo, partida irazita okio zenuke. Bueno. Nik miresten detena da, saskiatzean dagoen zalditxoa denbora guztin dantzan. Ez da nekatzen partida osoan. Hori bai dalako talent, Jokin. Hori, bueno, talento gutxa. Meritizu harria hor, detengabe, taldea animatzen, jendea animatzen, eta beti humore honez. Hor, berreskuratu beharko genuke Kalasan zen izan genuen maskota duela urte pare bat. Irakasle eta ikasleen arteko partiduan. Ba, bilatu erko dugu, bar. Eta eramango du norbait, noski? Bai. Hor, Inigo irabaztetik gertu, 3 puntu horretik. Bai. Gertu da. Falta jasotzen ari da. 2 segundu. Bai. 22. Orain sartuko da juvenila falta egitera, kontuz. 2 segundu falta dira, falta egin behar dute. Derrota, A ver. Bueno, hor Antxon indikazioak ematen nahi da, entrenatzailea. Hirukoa sartu dute. Eta orain, ez. Eta amaitu da partidua Inigo More irabazle. Zorionak Inigo, bazan garaia. Eskerrik asko bai aurrekon, ez dira horren ondo ju gauzak. Eta lezeire zorionak eskuak eman, Mesedez, kiroltasuna, gauza guzti horretik. Jokalariak ikusi ditugu, kiroltasunez eskua ematen, bata beste. Bueno. Inigo orain topiko batzuk esan marko dituzu, partiduz partidu. Entrevista bat, bai. Orain Inigo, a ver. Bueno, ondo. Kamarara. Hitz batzuk, mesedez. Bueno, lehenengoa ez da horren ondo ju, bigarrena ikusi ez dezuek eta hobeto, baina, bueno. Gozada bat bai ikaslek eta sartzea guki jolastea eta ibiltzea jolastea. Bai haien artean, bai gurekin, eta pozik, nik uste atxalde polita. Ez dugu esan, baina denera 23 ikasle apuntatu dira futbolean jolasteko, eta 13 ikasle saskibaloian jolasteko, beraz, bueno, zenbaki polita da, eta igual tradizioa sortu dugun, eta hemendik aurrera ere horako zerbait egiten dugun, aurreko urteetan. Bai. Oso ondo. Bueno, gure misioa hemen utziko dugu, ezta? Bakarrikan gogoratu, bihar, 10:00 gosaria izango dugu, egun berezia ospatuko dugu bihar, Aiton Amonen eguna delako, eta bertan, beste gonbidatu bat izango dugu, gaur goizean gaizka izan dugu bezala, ondoren eguerdian ipin kontalaria, eta arratsean, ikusiko dituguna da, familiek bidali dizkiguten animo, oroigarri, detalle, marrazki, beraia Aiton Amonei egindakoak. Seguru oso politak izango direla, eta ikusteko modukoak izango direla. Hori da, seguro arratsalde bikaina pasako dugula eta eguna orokorrean. Bihar egun berezi izango da. Bai, egia esan, aurrak beti beraien Aiton Amonek mesede handiak egiten dizkiet, ez? Eta erlazioa berezia dute beraiekin, ez? Eskolan da ikusten ditugunean bere bila joten eta bar, Espero bet, leheno guztua egotea eta Aiton Amonak bai, haber konektatzen dituzten, diran, beraien hiloben bidez. Hori da. Hori da, Antxon.
beste gauza bat jokin, gogoratu algea zoriontzen gaur urtebetetzea dituzten, Ba, behitu, Antxon, lehenengo egunean ahaztu egin zitzaigun. Bigarren egunean, gaur ahaztu egin zaigu. Orduan... Zorianduko ditu, zintu dira, dira zorianduko ditu. Ba, orain arte, bada taldetxo bat, hor zerrendan, ni goatzen izena buruz, bat, astelenean, Naixa Solerrek, DBH-biko Naixa Solerrek betetzen zituen urteak, eta gero LH-en ere bat zedon baten bat, ezta, Antxon? Bai, laugarren mailan, Ander Huertos. Ander Huertos, bai, zorionak, Ander. Ondo, zorionak. Gero gaur betetzen ditun ikasleak eta badakizu hortikan zerrenda? Bena, inez irekitzen. Bai, hortan ari gera. Denok ere berdin ezta, bilatzen hor. Seinaleak eta ea azaltzen den, eta zoriontzerik ditugun gure ikasleak. Guk ez dauzko gure inguruan. Ez, era. Denok ere berdin ezta, bilatzen hor. Seinaleak eta